Bai, arratsaldeon, idazle gazteentzat beka da igartza saria. Ekaitz bien etxe arratsaldeon. Atxaldean. Zeuk eskuratu zenuen 19garrena. Bekarri esker, lehenengo liburua, kaleratzeko aukera, lehenengo novela. Ipuinak idatzitako azaralako, ipuin lehiaketaren bape bai Gabriela Aresti irabazitako, baina lehenengo novela eskuartean izen da? Ze moduz? Ondo, apurbeta arraro bebai, norberan izena ikustie azalien nik oinarte esperimentabako zeuzera izan da, eta apurbetor izpilut joko apurbet errarue, baina bueno, posarren bebai gustora, lortu dotelako amaitxutien liburu bat, eta bueno, hor da. Idazketarako zaletasuna beti danik, suposatzen dut? Bai, literaturie holan ganoraz sakondu askorik ez, denpora gehiago igual, ez da redakzio edo kazetaritzan desente, gero marketingen behi bilin nahi, eta bueno, idatzi mokosapizetan eta horrek asko ez. Gero holako zati sueltuetatik lan serizo bat hartu, disiplina hartu eta landu eta akaba, bueno, hau da lehenengokoa. Lan handia? Egondoren atzien disiplina asko eskatu dizu? Ni nahi indisiplina haue konten hartunde, bai, niretzako lan handize izen da, eta supongo, bai, hasi barrize izen nahielako, buru hauste edo buruko min, kezka, beldur, asko bebe gestiona bierri izen dutez, lanetik aparte, horrek itxuten da nolako, lotxak edo bilurrek, bai, soinen erun dutez, azkenean amaitxu duten arte. Suposatzen dute Ekaitz, danok buruen daukagula joko moduen bebai, Novela bat idatziko banu nik, danok egin dugula, ariketa hori, ikusten dauenak bebai. Momentu baten novela bat idatziko banu, zer idatziko nuke? Ez dakiz zeinen historia, neuri gertatutakoa, ez dakiz herrialdetan gertatu zana, asmatuko nuke, ez da erreza gaia bilatzie, argi eukizu gai hau landu nahi zenuela egunen baten? Edo lehenengo novelan? Egunen baten bai, novela formia okingo zauen edo ez, hori hain argien hauen okina sekieratan. Gaize handize da, potentie da, oso presente egon aldana ni bizinaien lekuen, naiz eta presente dauen, isil juten dalako edo ez dalako erreza komentatie edo, ez? Eta orden kuriosidadiek beti eruen holan begiz horren ganien okitzera, atentzinu emitzera, eta beki ere esker hartu daue fikzio formie, eta fikziotik idatzi dutenien konturetu nahi, bai, nik neuk idazteko bentzet kazetaritza lan bat edo dokumental bat eitxe baino, fikziotik idaztie, errezago ezalan niretzako. Liburu dendaragoa, sartzen du, eta laburpenak agertzen dienin irakurtzen hasten gara nien, enaizela ni oso sale, naiz dut irakurri eta sorpresa eraman, baina ehunka gazte hil zituen herrian zaldiak, edoaren gainean etorri zen iesak. Pista bat ematen digu, tituluragoaz bai, zaldi mamarroa, ez talako zaldi bat, zer da zaldia, zaldi mamarroa ikusita gitxi gora bera esan duzu, ni bizi naizen herrian gitxi gora bera nondik gabiltzen jakingo dugu, bestak beste hizkera oso berezia daukan, herriko oso hizkera landua daukan liburua dalako, gero edukian sartuko gara, gero formari erreparatzeko bai, zaldi mamarroa. Eunka gazte hil zituen, zaldiak? Bai, zaldize, heroini eri ditxuteko beste moduetako bata, eta mamarrue, eruten gaitxu kostaldera ez da, eta Bizkaiko kostaldera, mamarrue da, bitxue edo insektue, karramarrue gazbe badako gitziene sonoridadetik urribiltasun bet, eta, kasu honetan izango zen, barrotik jaten zaitzun gaixotasun bet, edo iesa, eta hortik titulua. Titulutik abiatuta, esan dugu, 80. hamarkadara joango gara, batez be, gaur egunarekin uztartuta bebai, suposatzen dut gaur egunko begiekin ere ikusi nahi esan duzulako, hau zuk zeuk bizitako ez talako, noski? Ez, ni oso txekiz egin nahi 80ko hamarkadan, 82 nahi, eta bai liburu osotuteko informazio bilketie, edo testigantzak batutie bebai, eta idaztie bera dana, gaur egunetik behitute dauelako, ez? Gaur egunetik behitutxagu novelia idazteko, orduko sasoieri, orduen novelan dauz salto bizek, ordukue, bai gaur egunetik akordata edo. Eskerrik asko,
hau kotilak garanok eta liburu ekartzen dugunek eskerren atala oso politxe izaten da. Eskerrek asko denpora ostu dizuedan hoi, suposatzen dut batemateki hitz egin duzu orduen, soportatu nauzuen hoi, pelmadaren bat edo emon zu orduen, batemateki. Irakurtzera etorri zareten hoi, benetan, zenbatetik dauegitik, zenbatetik dau fikziotik, kapitulutagan osatuta, esango dugu pertsonaia ezberdinak novela korala, irakurri dut lan korala, novela okoitzak izen bat daukalako, eta izen baten atzien istorio bat dagoelako. Horrek istorio zue lotute egon arren, bakoitzak berea kontatzen du, zenbatetik dauegitik, zenbat zeukasmatutakotik. Bueno, niri gustatzen dazte esatie, testigantzarrak dizela personajiek jaizotzez, baina gero hasi eta bizi fikzioan egin ziela, eta horregu dauzan, material asko eta asko testigantzatan batu dotezen bai bizipenak edo iritzi edo danak ez dira izen sasoiaretan gazte zienak, baizik eta beste dade batzupe badauz. Bai, material horregaz batera, testigantzagaz batera, noveli osotuteko eta personajiek euren hartzien loture bat eta ari bete goteko, hor badaube bai, apurbete norberan imaginaziotik, tripetatipe bai, alegine, zeuzelan benetako tasun bete moteko, sentiduteko, zelan sentidu alzien orduko drama batzuk, edo inkluso orduko poz batzuk. Zeure buruentzat idatzizu, honek galderak itxan dienak, zeure buruentzat idatzizu, bat ematentzat idatzizu, lagunen batentzat, herrizentzat, norentzat idatzizu, norentzat aliburuen? Ez da norentzat dan, bai horrek danak aitzetu zuzenak eta kezka gehiago bai egon die presente idazterakuen. Horretzik lehen esan dutez, igual hori, hasi berrizan bilurrek dizelako bai, zelan hartuko da hau, baten batek min sentiduko da hau, zeuzelan hor harakatuten ibiltziarren, non horretorriko da esaten hori ez da holan izen, horrek gauze dena nik presente egin dutez, baina, etxatie larrei eragin handi izei okitzen eitzi eta akabadu liburua. Esango dugu, herrian eta hirian, urian, kokatuta joango da historioa. Beste kontraposizio batzuk bebai, 80. hamarkada esan dugu, eta gaur eguna bebai. Kontraste horiek, ezta? Herria, esaten gabiltzena, hau irakurtzen hasi, hasieratik amaierara nik hau guztia gogoratzen dut beste begi batzukin, ariketa ederra izan da guretzat bebai, beste begi batzuekin, baina hau guztia bizitakoak gara, ume begietatik bizizan dut nik hau guztia. Sekulako drama izan zelako, eta herri batzutan, eta gure herri zen badakigu hori, momentu baten esaten duzu, gainera zifra jartzen diozu, 300 gazte, belaunaldi oso bat, ni baino gitxi gora bera 10-12 urte zarrauek, gaur egun 50 piko eukiko zituen belaunaldi oso bat, gure herrian desagertu egin dalako. Bai. Horrek dakarren drama guztiarekin, horrek dakarren eskutatze horrekin, azkenien lotxa bat bai izan dalako, hori zure txien gertatzien. Bai, lotxak eta minak eta gauza asko dauz hor. 300 lagun gehiago behi izango ziren, ez dut nik olako dokumentazio zehatzik egin, bai okindu dut aukeri berbaitzeko, kuadrietik bizirik segiten dauen bakarragaz, eta horrek be tamaino osoan zera gordine emoten dago, zer pase izan zen. Eta ez dakit, bai da, gatsa da, temie berbalizeteko eta errez ulertuten da, ez? Batetik da, droga batek oso zentralidade handiz hartzen dauen temie, drogari buruz normalin ez du holan, naturaltasunez berbaitzeko oitzurerik, eta nera droga bigun edo gogor bebai desberdin juten ziren, eta kasunetan gogor, eta benetan ganera bizualki konsumue jerengile batega zulatutu ebezue, eta oso makabru ebe izen alda, eta ganera maitzuten da ez diversino bategaz, baizik eta erizotza tasa handi bategaz, eta horretan abatuten zu, eta kostaitzen da, berbalizetik, klara. Horrek danak dakarrena, eta joango gara, azpigai asko daudelako. Horren atzien, egon zana, politikoki irakurketa bat egindalako, eta esan da, askotan, poliziak ere zar zezakeela, esate baterako drogori gaztien artien,
pertsonaia bat badau, esate baterako politikarekin lotuta dauena, azpigaiak besteak beste 80ko hamarkadako herria eta gaur eguneko portue bete eta arrantzaliekaz eta gaur egun gainberan dagoen herri bat horri dagokionez, erdalduntzen doan herri bat esate baterako, azpigai asko honekin lotuta be bai. Bai, badauz, eta, bueno, ez da gitze, gehienak sortu die bidean, idazterakuen agertuten dielako, eta, bueno, ez die, igual, dana ninguren reflexio sakonak, bai bidiek edo bentanak igiritzen die, ez, bakotzak lehiduten dabilela, nik bentzet hori asko itzen dutelako, lehiduten zabiz eta tarteka parrafaten pausa bat hartu, egize galtza, eta, bueno, bakotzak beran ondorizuek atateko. Bai, azkenien, bueno, azpitema asko dauz, baina, bueno, holan dalako be, bai, ez, danak kruzeten die, eta uste dut personaje asko kitziek be, bakotzak beran ikuspuntutik betxuterakuen, bakotzak beran abe bai zeuzelan beran terrenotik edo eruten dabelako. Kanposantua esate baterako. Bai. Ze leku? Nik esango dut kanposantuak asko gustatzen zaizkiala. Irizetan eta gaudenien eta pertsonaia famatuak non dauzen enterratuta eta bar, ni oso zalio nahi horrena eta joaten naiz eta holan. Eta gero liburua irakurtzen, da pentsatzen nuen, oso egun hona zan, guretzat domu santo egune, hamumakin edo kanposantura zuen, jakiten genituen gaztedanak non dauzen, esate baterako, buelta bat ematen genuen handik, kanposantuak badu presentzia alde horretatik bebai, bestak beste gaztietako bat, protagonistetako bat gaur egun kanposantuan lanien ari da, bestak beste, bueno, semeren bat galdu duen amona bat be, eta umiazten dauen amona bat be, kanposantuen dau, kanposantuen lagun asko geratu dira. Bai, bueno, inevitabli esan hor kokatutie pasarte batzuk, zeuzelan hor geratu dien danari buruz, berbaitzeko, eta horrek zelako presentziz edakon konta alizeteko. Ez dakit, eraberien, bueno, niretzat oso imagen literario potentiek emoten dauzena da. Ez novelarako konkretuki, bai, lehen esan dut ez mokozapi horretan, inoiz apunteta egon dizen gauze asko be, bueno, emoten dau, menteizo batek, bizize eta erizotzi ez da, horren arteko zelako harremana dan, bueno, eszenario nahiko potentia. Emakumeak? Bueno, hor dauz, danak. Emakumeak gure herrian. Zaten gabitzena, momentu baten herri arrantzalie izan da, gizonan presentzia eta gizonak egin duten lana oso bisuala izan da, gizon danak itxasora eroten ziren lan oso gogorrak egiten etortzen ziren bueltan, eta euren diruari esker herria aberatsak eta ginen, baina gero azkanien gobernatzen gintuztenak emakumeak ziren bebai, eta honekin lotute bai, emakumeak izan zuten papera honetan guztian. Osondo gogoratzen duguna gauk bai, bestak beste, elkartiek eta euren seme-alabak defendatzen egin zuten lana, edo babesten ustez. Bai, egize da, momentu batien, herriko emakume asko, ama asko, euren artien informazio handirikokin barik, bai, ikusitze, bueno, seme-alabak gaixotuten dabizela, eta ez da labromie, erabakitzen dabia, antolatutie euren burue, eta antolatuten dabi oso modu potentien, bueno, bai trafikantien atzetik junde paluekaz, edo bai farmazizetan presio enge, batzutan kalterako erabakize bai hartun, bai erabakitze ezin zala geratu ezerrein barik, eta, bueno, bai da, bai euren ezaugarri zen erakusle bada hori da. Manifestazio horiek, oso gogoan ditugunak, naiz eta umiek izan zara momentu baten, bada urte bat, manifestazio oso gogorrak izan zirela kostaldian, herri honetan bebai, arrantzaren hor gainbera horretan ez da, tostartekoen manifestazioa jarri duzu bebai. Muga horrek, ez da mugarri horiek poetikoak izan daitezkenak, esaten zabiltzelako, uholdien urtie behin da berriz, 1983 urteko abuztu hori, zelan gogoratzen dugun, bizi izan dugunok, uholdien urtie, era literarioan erabili duzuna bebai, eskenatoki da bebai momentu batzutan? Bai. Hor dago, zenbatako errealetik eta zenbat literariotik, bueno, erreala izen zen, uholde hori, erreala izen zen tostartekuen greba oso sonatu hori, bai eraberien irakurteko eta idazteko bebai lagunduten dau, helduleku modure, ezta? Urtearetan
zenbakiz ipini biharrien, uholdien urtien, badakarrelako ganera, olako desastre natural bat, bai, haren hostien be, zenbat desastre pasazien, tantaz-tanta edo etxe-etxe, eta, bueno, lagunduten dau. Benetan ez dut inventa biharri zen gauzen dirik, horregon da erabili dut, uste dutelako, niri behintzat idazteko lagundu doztela. Ze gertu, irudizek ikusten gauze, gaur nahi ikusten, ze gertu dauzen azkenien gogoratzen dugulako eta bizi izan dugulako, ze urruti, zenbat urte pasa diren? Urte asko pasatu dira, ja? 3 hamarkada pasatu dira? Bai. Bai, eta, bueno, kuriosue da, jente batek liburu hartu eta gero komentaten etorri danien, zelan esan dozten barriro bizi izen dauzela, lehidu dauzen horrek gauze danak, eta zelan erdi astute okin dugu zen. Nik neube, esperientzia hau eta gero, naiz eta ni oso ume esan, eta igual horrek erutentzu pentsatera oso burruneko gauzet izela, idazketa prozesue eta gero oso burre sentiten duten tema bat, harinun esatiela. Zenbat kontakizunetik, nahi esan nekaitz, elkarrizketak egite dituzu baten batekin, apuntiek hartu, zenbat kontakizunetik gero hemerotekatara joan, zenbat kontakizun osatzeko gero jantzi egin behar dalako hori guztia, datorkit burura, badau, existenak oso ezagunak dira, gure herri horretan, da badau baten bat, talde baten bebai roka eta jotzen duena, punkiak diez, rockerue baino gaiz, punki batzut diez, danak, radiokasetekin, kasetekin, boligrafoarekin buelten moten, vintage elementu hori guztiak ere sartu behar jokotik bebai asko, zuri idazterako momentuen. Bai, eta gauze batzuk ganera oso neuk be akorduen badakotaz, ez da bai kasetak eta bai boligrafoegaz rebobinetiena, eta hori, zenbat testigantzatatik, nik 6 entrevista bai entzotez, hor usto eta 11 izango dela personajiek. Orduan, danatatik, gehi, neuretik, eta, osotuten juten dan kontakizune da, bai. Galderak, momentu baten, zer entzuten zuten herriko gazteek duela 30 urte, zer jotzen zuten, zer dantzatzen zuten, zer erosten zuten. Zema galdera, geuk, geure burueri, zema galdera egiteko, bestiei bebai. Bai. Erantzun zuz, barruen dantzan egon dizen galderak? Liburuari esker? Neure buruari baten batzuk bai. Alanda guzti be, ez tozarratu tema da bera bez. Ez da gitik, gustaten aztik iritze itxitzia, eta irakurliari bat ez be. Horren beste erantzun emon, eta bai bakotzak bera hankabuz be bai etxiarik eta hori, ze hainbet izango zien taldiek, eta liburuen ez bakarri musiki, bai beste azpigai danape, dana ez dakabaiten liburuen, orduan liburuek aurrera tiretu bidau, eta bide bazterretan due galdera batzuk itzitzen, gu dauenak hartu eta beran kabuz sakonduteko, hor dauz. Ikasi da zeo zer? Momentu baten emakumei buruz hitz egiten egon gara nien, zemat amona ama bihurtuta, horrela izan behar zalako, bestak beste seme-alabak hil zielako, edo seme-alabak hortxe ibiltzen zielako, lapurreta egiten edo etxetik kanpo da Euskal Honon, euren engantxe horri aurre egiten. Ikasi da zeo zer 30 urte eta gero, eman diogu bueltan eta dugu irakaspena, jarraitzen du harri berdinen erortzen? Supongo, baiet, ez da nire intentzioa izan olako tesi bat edo konklusio edo hausnarketa potente bat eitxe horren inguruen, esan duten moduen galderak izau die. Bai, behin galdetuten eta begire parata, bai ikusten zu, ikasi dule igual eriotza tasa hain handi hori frenaten, medikuntzari esker, edo bestelako informazio batzuri esker, eta eraberien egiten dule konsumiten drogie, bestera batzutara, eta ustez arrisku gitzi haugaz, ez zulako ikusten hain urre, bai, nik uste dut bizizuek eta gizartien dakuzen joerak antzek betiela. Askatasun egarri bat, momentu baten, gazte horiei buruz hitz egiten denien, hitz egiten dalako, bizitza oso bizirik zeuden gaztiek moduen, askatasun egarriz. Bat ematek esan dozten esaldi bat, ez da itzaunekon sinestu edo ez, bai, esaldi potentia da, gu ezkinen jonkizek. Gu bizize deskubritera urten duen, kalera urten duen deskubriten eta hori izan. Gerora etorzan informazioa eta etorzan sustue bai, lar de repente, eta horrek batzuk atrapasa hoien ez ustien.
Dinote igual ez dela uneko bueno, diskutigarriz da bai, ez? Bueno, errezena da, engantxatuta, drogetara engantxatuta dagoen baten bateria esatien engantxe bat daukala. Momentu baten da buruz nabile, gogoeta bat egiten duzu, amonak bere buruari egiten diolako. Eta ni egon bana izan engantxatuta guztiak zaintzera. Hori da, bai. Ni bana engantxeta beste gauze batera, perfektua izatera, zubazuz engantxeta ez dakizetera. Bai, bakoitzak beran engantxietakoz, hori da egize, ez? Eta, bueno, gauze batzuk, inkluso errezau identifiketen die, beti engantxata dauenak ez esangotzu edo saiatuko da beran buru argumentaten, baina, bueno, badauz, nik uste gizarte osuek dako zela bitxutekuek, ez? Beran burue jabotekueko beto. Iesa, eta iesa, momentu baten, joko asko be bai, eta formari dagokionez, kapitulu laburrak esan dugu, kapitulu bakotxa pertsona baten izenarekin. Hor mapa eginda, danondik nora joango den, bikote gazte bat, bikote gazte horretako neskaren gurasoak ere protagonista, bere amona be bai, eta etxe horretan egon dien osabak eta lengusuak eta bar, hor loture bat eta bolako danon artien. Eta momentu baten, tak, perlatxu batzuk, izjoko batzuk, esaldi batzuk, pentsarazteko esan duzuna eta oso grafikue da, momentu baten horrek irakurrita, tak, behin baino gehiagotan horrela egiten dalako, eta aiba, da jarraitzen duzu, joku hori bebai ez da, literatura zaindu behar da bebai. Batzuk iez, besteek iez. Bueno, hemen apuntatuta ditut horren beste, baina danak esateko ezin. Bai, bueno, ez da nik beste erabatera ez da hitzitzen bez. Uztot hori dala gehien ekarri dutena, novela bat hain luze idaztiena, hori da ariketa bat lehengo biderrez egiten dutena, berbakaz jolaztiena, bueno, sarritxu hau. Eta, bueno, bat arteka holan sartu dotez, nauk uste, balizo garrizek izan dizelako, holako batzutan pausa bat emoteko, beste batzutan pentsaten parateko, beste batzutan, bueno, ritmu emoteko, edo grabateko hobeto, ez? Nondik nora gabizen, arizez galduteko. Bueno, eta batzutan, gorputzeko lan eskatu doztelako. Zeharrera, izan du, kritika honak irakurri ditut. Eta, suposatzen dut, herrien eta lagunek eta gustora irakurriko ez dutela. Bai, lagunek, vamos. Bai, zoru izan du nabi. Bai, nire urrekuek esan doztie berez lehidu dabiela. Ni ikaratu nintzen, niruren horrialde ikusi nauzen, ordenadoren ez da ikusten, talako baten, bueno, potolotsue da. Talan da uste berez lehidu dau jentiek eta badinotzu batzuk bizin jauela, beste batzuk, noperape bai, beran arpizek mintzen dauz, ez? Bakoitzak beran bizipenak bueno, zeuzelan reflejata ikusten dauz, eta, bueno, bakoitzak beran erara balizo izentzo irakurketik. Ezagutzen duenak eta barrotik bizitan, niri oso gertuko egin zaidalakoa guztia, gero suposatzen dut baten batek espadu ezagutu bez, bueno, aukera hona be bai, ezta? Hartu, ikusi, irakurri, ia gertatzen dan, eta maitzaldera Euskal Herria izan da be bai politika gertu behar zen, momentu baten kartzelak be bai, bueno, lapurretan da biena kartzelan amaitu aldau, baina kartzelan gero, bueno, preso sozialak, politikagatik kartzelan dauzenak be bai, politika be bai, noski liburuen. Claro, bueno, horretan urtietan zerrez, eta dana oso potente ibili izan. Bai, eta, bueno, azkenean ustot inevitablia dela, atzera betxuten zunien zer eitzen zan eta gaur non gauz, ez? Eta, bueno, personaje bakoitzak bera netik betxuten txo, eta batzuk sasoi hori politikaz lotuten dabe, beste batzuk, bueno, desmadri egaz, eta supongo urtiek eta gero badanak ikuspegizapur behar relatibizitzen dabila, ez diela hain ez da gitz. Bueno, beste begi batzukaz ikusten dela. Nostalgiatik apur bat bebai, pertsonaia batzuk. Bai. Gainbera horretan esaten gabiltzena, orain ustez da topikuek dizenak gaztien desmobilizazio hori, gaztiek ez dakitela zer, herria erdaldondo dala, galdu dala arrantza eta hori dana. Nostalgia puntu bat bebai, pertsonaia batek esaten duelako, pertsonaia zarretako batek esaten duelako, hau guztia neuk bizi izan dut, neure begiekin, neure bizitza osoan zier, hau bizi izan dut. Egia da. Pertsona batzuk euren bizitza zuen hau dana ikusi dute, oso denpora gitxian. Bai, era berian, badau nostalgiatik zelan ez, danok normalen sentiten du zeu zer da,
errezago akordaten gara gauze, bueno, utsunie sentiten duen horregaz akordaten gara ez da, eta ez horren beste gaur egundakunagaz. Alan da ben nik uste dut badauela ez idealizeteko ariketa bat, badau beste personaje bat, bai arrantzalien ganien txartoitzen dagoena berba, oso herri arrue izen dela beti, diru asko okin jauelako, da ez dakit zer. Bueno, danatarik, eta baitxe, gaur eguneko gaztiek idealizeten da nien orduko punktaldia. Zerrikue aldian ujarri dut, arpi bat baino ez ujarritzat horreri. Seguro, bai. Mundura ere joan zen, egia da, mundura joan zen, ez dugu izan dokumento askorik, hemen ja badaukagu liburu bet, ez dakitxe idatzi dan, zuk orain oniburuz idatzi duzunez, baina asko geratu zaigu esango nukenik kronika musikalean asko geratu da horri buruz. Ondino idazteko. Kantuei esker, barrok radikal basko horri esker, bebai, asko geratu da, informazio asko geratu da sasoi horri buruz, baina ez dakinik nobelatan, eleberrietan, eta ez dakit batu dan hau dana. Joan dalako ja, bizi izan dugulako, baina gertatu izan zen bebai. Bai, bueno, badauz pare bat referentzi niretzat oso interesanti, bat ondio lehiduteko dakot, Mierda de Bizkaia dako izena, eta da maketak bakarrik publikez hauen taldiekaz einiko lan oso potentie, hau da, zetuten dugu zenak edo akorduen geratu izen arek danak ez, haren atzien geratu dienak, eta hori interesantia izango da. Eta badau justo harri eta peba itxalapartagaz atara zauen a los pies del caballo, hor, bueno, politikiagaz lotuten dauen lan potente bat, eta, bueno, badauz. Horri buruzko gogo eta egiten, 30 urte pasata beste begi batzukin ikusi aldalako, drama hori sekulako drama izan zena, ja, bere lekuan kokatzeko ariketa egin dezakegulako danok, herri moduan bebai, norbanako moduan bebai, zuk idazle moduan bebai, eta egin jena izan duzuna, zaldi mamarrua eskuartien, esan dugu, venga, zemat horri, 300 Sei ustot. 304. Oso horrez irakurtzen da, Oso horrez irakurtzen da, harindue, pertsonaia bakotxari beran denporatxue eskainita, tarteka, begiak itxi liburuari, zerura begiratu, arnaz hartu eta aurrera.